Mitikoa, Angel da temazo dena. Eta diskue, aspaldi ez dutela erosi, baina azkena erosi duna arrukulan danak erosin ditzean, zestun goze benin, zeian noiz, ondala urte batzuk. Tarian.eus sortzen da, non elkartzen gara hainbat jendea, bakoitzak bere arloan, kamera arloan, soinu arloan, argi arloan, eta sortu ginen pizket elkartzen ikusten zera posible pizket aldatzea konsumo digitalean dagoen egoera, ez? EDH-en helburu nagusia da musikaztena guztia sortzen duen norbanako eta talde guztiei herramientak ematea mundu komertzial hortan ez sartzeko. Ez dago hilda bada kolektibo bat bolondresez eratuta dagoen. Orduan bertan sar daiteke eszena antikomertzial horren sustatze proiektu horretan lan egin nahi duen edonor. Liburua niretzat oso berezia da, ez? Azkenean da Marco Antonio Sandeazeroren bizitza edo ibilbidea, ez? Eta, Iruñan eta Nafarroa osoan nire ustez izan zen oso pertsona gertukoa eta maite egiten zena. Eusko Jaurlaritzak 10,5 milioi euroko laguntzak emango die itunpeko ikastetxeei. Bi helburu nagusi izango ditu. Irakasleen enpleguari eustea, ikasgelak ixteagatik lanpostua galtzeko arriskuan dauden irakasleak beste nonbait kokatuz, eta errebelo kontratuak sustatzea. Irakasle zaharrak erretiratzea eta irakasle gazteei lanbidean hasteko bidea erraztuz. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzek eman du deialdiaren berri Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian. Itunpeko ikastetxeei zuzenduriko beste deialdi bat ere onartu dugu gaurko bileran. Agindu horren bidez, itunpeko ikastetxeei laguntzak emateko deialdi egiten da, enplegua mantentzeko eta irakasle plantillak gaztetzeko akordioaren esparruan, datozen urteetarako aurreikusten den demografia beherakadaren aurrean. Deialdi honek 10.553.734 euroko diru laguntza kopurua du. Hezkuntzaz gabiltzala, baina Ipar Euskal Herrian Irizarriko eskola publikoa okupatu dute dozenak lagunek. Aldarrikapen zehatza dute gurasoek, izan ere irailetik aurrera bigarren zikloko lehen urteetan 4 egunetik 3 euskaraz egitea eskatzen dute. Eta horrez gain lehen urteko lehen 3 hilabeteak osoki euskaraz izatea aldarrikatzen dute. Ikuskaritzari proiektua aurkeztu diote, baina oraingoz ez dute erantzunik jaso. Horregatik erabaki dute ikastola okupatzea. Arratsaldeon guztioi, 4 urte eta gero eta pandemiak eragindako 2 urteko etenaren ondoren, makina erramintaren 2 urtekoak industria ustaren alerik onenak bildu ditu, bek erakusketa azokan, estilan hau.
Horrez gain, abian da makina erremintaren nazioarteko bihurteko azoka beken gaurtik hasita ostiralera bitartean 28 herrialdetako 1446 enpresa izango dira beren produktuak eta berritasunak erakusten. Euskal Herrian horren garrantzitsua den makina erreminten azoka bueltan da Barakaldoko Bilbao Exhibition Centerren. 2 urtez pandemia dela eta bertan behera geratu ondoren ekin dio jarduerari berriro bienalak. 2 urteko honek etorkizuneko industria honen erakusleioa hartuko duela adierazi du Iñigo Urkullu lehendakariak makina erremintaren nazioarteko bienalaren inaugurazioan. Ahalmen handiko herria gara, manufaktura industria lehiakorra duena, merkatu globalean presente dagoena, eta presentzia hori areagotu nahi duena. 2 urteko hau da horren frogarik argiena. Industriaren hitzordurik nagusienetako bat itzuli da bekera. Edizio berriak 28 herrialdetako 1.400 erakusketari baino gehiago, 3.400 makina, produktu, zerbitzu eta berrikuntza baino gehiago, estatuko eta nazioarteko 230 hizlari eta gonbidatutako 300 erosle handi baino gehiago izango ditu. Datuak adierazgarriak dira eta lehen mailako industriaren erakusleioa da. Makina erremintaren azoka indarturik itzuli dela baieztatu dute. Negoziorako askotariko aukerak eskaintzen dituen merkataritza harremanetarako tresna gisa bertsiorik onena eskaintzeko. Enpresek funtzionamenduan dauden makinen edapen handia egin dute beken, jendaurreko aurkezpenean. Makina erremintak euskal industriaren DNA osatzen du. Makina erremintan Europako 3 ekoizle handienen artean gaude, eta munduko 9. gara. Sektoreak oroar bere ekoizpenaren 190 baino gehiago esportatzen du, eta kualifikazio handiko 16.000 pertsonari baino gehiagori ematen die lana. Lehendakariak esan duenez, euskal industriaren etorkizuna abangoardiako makina erreminta bada, teknologikoki eta digitalki lehiakorra dena. Makina erremintaren 31. edizioa da urtengoa eta ekainaren 17 arte ostiralera arte eskaintza handia izango da Barakaldoko beken. Ekonomia gaiekin jarraiki, Mercedes-Benzek Gasteizen duen lantegian ekainaren 30 arte indarrean dagoen aldi baterako enplegu erregulazioko espedientaren epaiketa izan da goiz honetan. Sindikatuek salaketa jarri eta gero. Bada gaur egindako agerraldian, ELA, LAB eta ESK sindikatuek Mercedeseko zuzendaritzari leporatu diote sindikatuei zantaia egitea enpresak proposatutako lan hitzarmena sinatzeko eta salatu dute multinazionala instituzioak presionatzen ari dela hori gerta dadin. Egoera horrela mobilizazioak iragarri dituzte Beharginen ordezkariek. Estilanao, Gasteiz. Lantegi Gasteiztarraren zuzendaritza eta batzordeak atzo bildu ziren hitzarmenaren negoziazioaren ingurukoak zehazteko, baina aurrerapenik ez da eman eta gaurko beste bilera bat espero da. Zentzu horretan enpresak langileei malgutasun handiagoa eskatzen diete 1.200 milioi euroko inbertsio handiarekin aurrera egiten jarraitzeko. UGTren arabera enpresak ez ditu langileen aldarrikapenak asetzen eta kontzentrazioa deitu dute asteazkenerako ordu batetik 3 lantegiaren sarreretan. Bestalde, ELA, LAB eta ESK sindikatuek langile guztiei zuzendutako batzarra deitu dute. Oso argi daukagu, egin duen azkenengo eskaintza eskasa dela, hori ez dugula sinatuko, eta espero dugu inore sinatzea, eta LAB, ELA eta ESK biharko deitu dugu asanblada bat, orokorra ez dena izango, beste sindikatu guztiek ez dutelako asanblada orokor bat egin nahi, ez dakigu haien postura eruten azaldu nahi edo beldurragatik den, eta biharko ditu dugu asanblada orokor bat, bertan mobilizazio batzuk iragarriko ditugu, edo behintzate asanbladak onartzea zer egin behar dugun hemendik aurrera, ezin dugulako onartu enpresak negoziazioan egiten ari dena. Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian gainera Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak adierazi duenez, Mercedes fabrika den funtzionamendua ezinbestekoa da Araba, Bizkai eta Gipuzkoarentzat. Mercedesen funtzionamenduak eta Mercedes enpresak Gasteizerako dituen asmo horiek oso garrantzitsuak dira, bai Gasteizerako, bai Arabarako eta bai gure erkidego osoarentzat. Garrantzitsuak dira batetik aberastasuna eta enplegua sortzen dutelako.
eta garrantzitsuak dira ondasunak sortzeaz gainera gure industria sareari tira egiten diotelako. Estatuan egiten diran automobilgintzako komponenteri gehienak gure artean egiten dira, eta Mercedes da hoien bezerorik garrantzitsuenetako bat. Beraz, Mercedesen gaur egungo jarduera eta etorkizunean eukilezaken jarduera hori bermatzea, nahita nahiezkoa da gasteiztarren, arabarren eta euskaldunon ongizatea bermatzea. Cesar Jimeno Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria inputatu du Donostiako 5. instrukzio epaitegiak Zubietako erraustegian izan zen amoniako isurketaren auzian. Bada guraso osoek jakinarazi duenez, Donostiako Zubietako erraustegien ondoko errekastoan gertatu zen isurketa zerk eragin zuen zehazteko agindu du epaitegiak eta beste 3 lagun inputatu ditu. Guardia Zibilaren orain arteko ikerketak zehaztu du arrainetan kloroalkanoen kantitate handiak aurkitu zituztela eta horiek osagai oso toksikoak direla barkatu. Besteak beste minbizia sor dezakete. Sustantzia hori gainera 2004tik debekatuta dago Europako Batasunean. Guraso sozen iritziz, toksiko horiek irabili diren tokia errauste planta balitz, epaitegiak zentro horren jarduera geldiaraztea agintzeko aukera izango luke. Zoritzarrez munduko leku bat ere ez da plastikoen kutsaduratik at gelditzen. Ozeanoetan hondakin uharteak daude eta itsasoen lekurik sakonenetan ere plastiko arrastoak aurkitu dituzte. Lorea Flores, Greenpeace Euskadiko koordinatzailea. Dimensioa ikaragarria, ez? Bai elur freskoan, baina lehenago ere Greenpeacek ere 2018an egin zuen ikerketa batean ikusi zuenan elurretan zein Antartika inguruko uretan haitz ohikoak zirela olako osagaiak, ez? Eta hori Antartika bezalako, ez? Lurralde urrun batean pristinoa konsideratzen zen orain arte, hor ere ikusten dugu nola gizakiaren aktibitatea den inpaktuak ere iristen dut. Hain zuen ere, Canterbury Unibertsitateko ikertzaileek egin dute aurkikuntza. 19 gune aztertu dituzte eta 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elur litro bakoitzean. Udane Arbea. Gizakiaren arrastoa Antartikara ere heldu da. Zientzialariek lehen aldiz aurkitu dituzte mikroplastikoak Antartikako elur erori berrian. Zelanda Berriko Canterburyko Unibertsitateko ikerlariek Antartikako 19 gunetako lagine jaso dituzte, eta horietako bakoitzak plastiko zatitxoak zituen. Mikroplastikoak material plastikoen higaduratik datoz, eta arrozale bat baino txikiagoa dira, batzuetan begi hutsez ikustezinak. Esaterako guk askotan soinean daramatzagun arropak sintetikoak dira, plastikozko jatorria dute, eta horiek ere erabilerakin fibrak askatzen doaz, eta fibra horiek ere mikroplastikoak dira. Beraz, ez dute jatorri bakarra, baina bai dutena amankomunean neurri txikikoak direla, eta zenbat eta neurri txikiago eduki, orduan eta mota guztietako izakietan barreiatzeko edo zabaltzeko aukera gehiago, eta ondorioz kalteren bat eragiteko aukera gehiago. Ikertzaileek Antartikan 29 partikula aurkitu dituzte urtutako elur litro bakoitzean. 13 plastiko mota identifikatu dituzte eta laginen 80% etileno politereftalatzkoak aurkitu dituzte. Horiek plastiko eginiko botila leunetan eta hungintzan erabiltzen dira gehien bat. Identifikatutako mikroplastiko horien jatorria bertako ikerketa zientifiko guneak direla adierazi du Alex Sabes ikerlariak The Cryosphere zientziari buruzko aldizkarian. Orain arteko ikerketetan aurkitu izan dute mikroplastikoa Antartikako itsas izotzean eta azaleko uretan, baina elur freskoa topatzen duten aurreneko aldia da. Ia Zientzien Akademia Nazionaleko prozesuetan argitaratutako ikerketa garrantzitsu batek dio mikroplastikoak mundu osoan zehar ari direla hedatzen, askotan hautsak, haizeak edota itsas korronteak garraietzen dituztela. Horren adibidetzat dugu 2020an ikertzaileek mikroplastikoak aurkitu zituztela Everest mendiaren gailurretik gertu. Itsaso sakonetan ere aurkitu izan dira. Zientzialariek diote kutsatze honek eragin lokalak eta zabalagoak izan ditzakela, gizakiongan ere esaterako.
Duela pare bat hilabete gizakien odolean atzeman zituzten mikroplastikoak lehenengo aldiz. Ondorio kaltegarriak eragiteko potentziala dute medikuen arabera, zelula heriotza eta alergia erreakzioak barne. Ume txikiei, amek titia ematen dieten esnean ere, jada trazak edo somatzen direla. Testuinguru honetan ohiturak aldatu behar direla dio eguzkiko kideak, plastikoak sortzari utzi eta horrela horiek galarazi. Mikroplastikoen aurrean ordea ez du irtenbiderik ikusten eta arazo larria dela esan digu. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzak Arabarako, Bizkairako eta Gipuzkoarako berotegi gazen izurketen inventarioa aurkeztu du. Eta datuen arabera, 2008an, berotegi efektuko gazen izurketa 12% murriztu zen aurreko urtekoarekin alderatuta. Eusko Jaurlaritzaren eskutik IOE Sozietate Publikoak urtero argitaratzen duen Euskal Autonomia Erkidegoko berotegi efektuko gasen isurien azken inventarioak beherazko joera berresten du lurraldean. Dagoeneko 2030erako helburuak lortzeko markatutako bidearen azpitik dago. COVID-19 pandemiak eta hortik eratorritako murrizketek beherakada handia eragin zuten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako berotegi efektuko gasen isurietan. Txostenaren arabera 2008an berotegi efektuko gasen isurketak 12% murriztu ziren Euskal Autonomia Erkidegoan, 2019arekin alderatuz. Pandemiaren une zaienetako murrizketen ondorioz gertatutako bat-bateko beherakada dela adierazi dute. Antzemandako murrizketa historikotzaio dute IOBeko zuzendari nagusi Alexander Botok eta Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusi Inigo Ansolak. Datu horiek Europa osoan izandakoen antzekoak dira, izan ere maiatzaren amaieran argitaratutako isurien inventarioaren arabera 11% murrizketa izan da. Hala ere, Autonomia Erkidegoak irmo eta argi mantendu du beheranzko joera bertako isuriei dagokienez. Alexander Botok azaldu duenez 1990ean 21 milioi tona CO2 isuri ziren, eta hurrengo urteetan ere gora egin zuten isuriek. Joera horren gailurra 2005ean izan zen, urte hartan 25 milioi tona isuri ziren. Geroztik baina isurketek beherantz egin dute etengabe, 2019an 18,2 milioi izan ziren, eta 2020an berriz 16,4. Murrizketa 20%koa izan da 2005etik. Testuinguru honetan ingurumen jarduketarako sozietate publikoak azpimarratu du deskarbonizazio prozesuaren bilakaera positiboa dela. Isurketak eragiten dituzten sektoreen artean garraioan nabarmendu dute Botok eta Ansolak. Isuri guztien 25% sektore horrek eragindakoa dira, eta dagoeneko industriak baino berotegi gas gehiago isurtzen du. Batez ere errepide bidezko garraioak. Horretan eragiteko beharra azpimarratu dute. Preso bat hilik topatu dute bere Zigan Basauriko ospetzean. Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Zupiriak eman du gertatutakoaren berri Gobernu Kontseilaren osteko agerraldian. Ostiralean modu preventiboan Basauriko espetxean sartu zuten gizon bat agertu zen, hilda, bere gelan, bere zeldan atzo arratsaldean. Ordu erdi lehenago beste presoekin batera modulo preventibo horretan afaltzen egon zen, normaltasun guztiarekin, baino gero espetxeko zerbitzuak bere gelara joan zirenean zegokion medikamentuak eta botikak ematera hilda aurkitu zuten, eta horregatik ezaguna den eta finkatuta dagoen prozedura ipini da martxan, heriotza horren gorabeherak aztertzeko. Elhuyarrek adimen artifiziala erabilita enpresak laguntzeko helburua du, eta horrek enpresen lehiakortasunean duen eraginaz aditu da gurean, Itziar Kortez, Elhuyarreko hizkuntza eta teknologia koordinatzailea. Enpresarentzat orokorrean digitalizatzeko edozein prozesu digitalizatzeko adimen artifizialak asko laguntzen du noski. Guk hizkuntzan aplikatutako adimen artifiziala ikertzen dugu eta horrekin lotutako proiektuak eta zerbitzuak ematen ditugu. Kasu horretan, adibidez, nazioartera begira dagoen hemengo enpresa bati primeran datorkioke horrelako tresnak edukitza eskura, edo alderantziz, nazioartean arrakasta duen enpresa bat ona etorriko balitz, adibidez, hizkuntza teknologiek asko lagunduko liokete digitalizazio horretan sartzen. Gasteizko antzokia lekukoa hartzear dagoela agurzeteko ordua iritsi zaio
Oian eder euskararen etxeari. 8 urteko ibilbidea izan du. Azken ekitaldia ekainaren 30ean izango da. Aita Mari erreskate ontziak 11 pertsona atera ditu ondorartzear zegoen txalupa batetik gaur goizaldean Mediterraneo itsasoan. Goizeko 5etan jaso dute abizua eta 6etan topatu dituzte EITBek jakinarazi duenez. Onik topatu dituzte ontzian zeuden migratzaileak. Ekainaren 6ean abiatu zen Aita Mari Balearretik Mediterraneo itsasora. Eguraldi onarekin batera ugaritu egiten baitira Afrikatik irten ohi diren ontziak. Sarri jendez gainezka eta baldintza kaskarretan. Nazioartean ere Eskoziako lehen ministroak independentziaren eztabaida agenda politikoaren erdigunera ekarri nahi du berriz ere. COVID-19 pandemiaren unerik okerrenak gaindituta, Erresuma Batutik ateratzearen eta horri buruzko erreferendumaren aldeko kanpaina abiatu nahi du. Independentziaz hitz egiteko garaia dela adierazi du agintariak. Eskoziako lehen ministroa herritarrak konbentzitu eta balizko bigarren galdeketa irabazteko tematuta dago. Izan ere, uste du Eskozia 2014an baino askoz ere prestatuago dagoela independentziarako. Kultura arlora Salto Kanterri euskaraz kantatzen duen herria ikastaroa abiatuko dute Oiartzunen uztailaren 11an eta 12an. Kanterri da, Kanterri euskaraz kantatzen duen herria, du izenburua ikastaroak eta egitasmoak, eta da ikastaro bat euskarazko kantagintzaren ertz eta alderdi guztiak aztertzeko, hoien inguruan gogoeta egiteko, modu teoriko eta praktiko batean, eta euskarazko kantagintza balioan jartzeko. Arabara Salto eginda, bertako bertsolari txapelketak irabazlea du dagoeneko, ez Tilano. Dagoeneko jakina da Perua Barrategi izan dela Arabako bertsolari txapelketaren txapelduna, Manes Agirrerekin buruzburukoan ibili ostean. Serapio López Ortueta bertsolariak entregatu dio txapela eta merezi duen moduan Araba zaintzeko aldarria egin zuen azken agurran. Bertsolari gazte eta veteranoen arteko ikuskizuna izan zen larunbatekoa eta irrikideak izan ziren nagusi, izan ere 6 bertsolarietatik 4 Aramaiokoak izan dira. Arabako bertsozale elkarteak ere valorazioa egin du, valorazio positiboa egin du txapelketaren inguruan. Bueno, valorazio oso positiboa, ez? Jende mordoska bat bildu genuen Biltzar Jauregian ekainaren 11 izateko, bai, eta 1000 plan egoteko eta hondartza mendia eta denerako planak izateko. Oso pozik alde horretatik eta bertxokaletate eta eman zen lehiaz ere oso pozik. Eta, bueno, dena ondo joan zitaigun. Batukaden topalekoa bilakatu da Lazkao ekainaren 11an. Euskal Herriko, herrialde katalaneko eta Espainiako 15 taldek girotu dute herria batukada doinuak astinduz.
Bestetik, Aiaraldeko kuadrian kokatuta dagoen Artziniegako udalerriak 750 urte beteko ditu aurten hiribildu bezala. Miriam de la Mata. Artziniega Arabako ipar-mendebaldean kokatuta dago, Aiaraldean, eta muga egiten dugu Burgosekin eta Bizkaiarekin. Berez, 1800 biztalde gara inguru, eta gehien bat Artziniegan kokatuta, Artziniegako alde zaharrean, gauden Artziniegako alde zaharrean eta inguruetan kokatuta, baina baita ere, hainbat auzo ditu bere inguruan. Artziniegak aurten 750 urte betetzen ditu hiribildu bezala, baina bere historia aurretik dator. Aurkitu ziren arrastoak neolitikoak erretestu delako Kobazuloan, eta gero baita ere Arteko Gure Amako santutegian aurkitu ziren erromatar garaiko arrastoak, eta ja Erdi Aroan izan zen non Alfontso Amargarrenak jakitunak eman zion Artziniegari, garai hartako Artziniegari herri gutuna eta hiribildu bilakatu zen. Ospatzeko lehendik egin genuena izan zen jendea bildu eta kontseilu bat sortu, ospakizun hau nola bideratu nahi genuen erabakitzeko. Eta azken finean Artziniega kultur eta kirol mugimendu asko daukan herria da, hiribildua da, eta ekintzak atera ziren, eta gehien bat herriak proposatuta herriarentzako. Hasi ginen urte hasieran Santxotena eskultoreak, hemen tailerra daukan eskultoren aparrak egindako 4 eskultura herrian jarriz, herriaren puntu ezberdinetan jarriz, eta urte osoan mantenduko direnak, baita ere abesbatza, hemen Artziniegan abesbatza bat daukagu, eta zikloa antolatu zuen beste abesbatzekin batera santutegian, adibidez Karpi txirrindularitza martxa, Antzineko txirrindularitza martxa antolatu zen, eta baita ere berreskuratu zen 2 urteko paroiaren ondoren. Artziniega abizena daukan jendearen topaketa mundiala egingo dugu uztailaren 9an. Dira ekintza ezberdinak, bai kirol, bai kultur arloan, baina gehien bat herrikoiak direnak. Etxeko kontuetan, Etxekalde taldeko lagunekin izan da azkenengoz Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea. Dagoeneko saio osorik duzue hamaika.eus atarian ikusgai. Hona hemen laburpena. Digamos que genero asko batuten bizela gure musik estiluen. Melodietan alda egon popa, alda egon post-hardcorra bebai edo aldarrizek, gero kantan estrukturetan alda egon hardcorra bebai, gitarra melodiko aldi egon, bateri gogorrak, orduen hainbat estilo sartxindiez gure musik estiluen. Musike oso zabala entzuten du, eta beti izan du hori galderi entzulientzako izen bidela, ez guretzako. Beti mogite mengari esapurret, ez dakitz musike tristetik edo melankolikotik, horti mogiten gariz, bai gitarra akorditatik, melodizetatik, letratatik bai. Diskoa purtsu bet eskinite daue salantzieri, eta bakotxa beran pertsonien bilaketiri edo. Ez du gure erantzun bete mon, bere bai du gudu horregaz jolastu, eta purtsu bet garai ezberdine gauzelez bizitzen. Dan hori torten dazku momento gogor bat pasateko sasoi bet edo ez dakitz. Eta diskue horretan oinarritu izan duen gehien bat. Zeran aurre egin horreri eta ze ikuspuntu ezberdintatik aurre egin horreri. Guku dune da jentia segon, jo,
eta zenbat eta zabalago izan gure musiki eta jende gehiago llega bai. Osea, guretzako hori da etorkizune. Festivalak edo areto handiz hauek edo eskarak eratuko undergroundien, bai betiokin gogoen, ze azkan ningu hortik gatu. Igandean, ekainak 19 Araba Euskaraz ospatuko da, eta bertan izango da 11 telebista. Gaueko 10etan gainera egunak eman dituen irudi obrenekin, eta askotariko elkarrezketekin saio oso berezia plazatuko dute Gasteizko lankidek. Bada Arabako ikastolen jaialdiak badu kanta, eta horrekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Donostiatik Zarautzera joan, Ostatik Zumaiatik barrena Azpeitiara iritsi ziren astelehen honetan han lo egin eta astearte honetan Azkarate pasa, Elgoibarretik Eibarrera joan, Deba Mutriku eta Ondarroan amaitzeko asmoa dute. 13 etapatan banatutako 700 kilometrotan 1.080 euroko gutxieneko pentsio aldarrikatuko dute herriz herri Donostiara ekainaren 25ean iritsi bitarte. Carlos Etxeberria pentsioduna bizikleta martxan da eta azaldu duen moduan martxaren aldarrikapen orokorra 1.080 euroko gutxieneko pentsioa urteko 14 ordain saritan eskuratzea da. Duela hilabete Gasteizko legebiltzarrean egoitzaren aurrean egin zuten elkarretaratzean eskatu zuten bezala. Garrantzitsuena edo nola eta ardatza esango nuke gutxieneko pentsioarena dela, ez? 1.080 euroko pentsioa, ez? Hori beharrezkoa da bizitzeko eta ja denbora asko daramagu hori aldarrikatzen. Eta gero baita ere bigarren bat izango litzeke zerbitzu publikoak